Tira, atzerapen zertxo bait dugunez, abiadura azkartzen hasiko gara, eta beraz, deituko ditugu holtzara mesedez, ezatozte, eta aurkeztuko dizkizuegu lehenengo panel honetan hizkuntzaren industriaren balio erantzian izango direnak, Itziar Aldabearregi, Euskal Herriko Unibertsitateko, Ikerlaria eta Hitz Zentroko zuzendaritzako kidea, txalo batzuk ere manditzakezune badezu, Urruairi Aunil, Irlandako UNAG erakundeko, Eskualde Komunitate Hizkuntza Garapeneko zuzendaria, Ignacio Pérez Prats, Galiziako Igadi, Institutuko aholkularia, txalo bero bat, denentzako, eta Samuel Frontul, Tirol Hegoaldeko, Innsbruckeko Unibertsitateko eta Ladin Institutuko ikerlaria. Bueno, egun on guztioi. Ideia da ni hasiko naizela pixka bat, guk egiten dugun hori azaltzen, eta gero hitz emango diet beste panelkideei, eta ea denon artean panel interesgarri bat aurkezteko aukera dugun. Bai, esandakoa, egun on guztioi. Segundu bat, hementxe. Utziazue probatzen, bai. Bai, primera. Itziar Aldabe dut izena, eta gaur Euskal Herriko Unibertsitateko parte den Hitz Zentroan egiten dugun horren adibide bat aurkeztuko dizuet. Hizkuntzan teknologien arloan, euskararako egindako azken aurrera pausuetako bat. Hitz Zentroan, hizkuntzarekin egiten dugu lan, eta hizkuntza gizakiok komunikatzeko eta informazioa kodetzeko, gordetzeko, transmititzeko, partekatzeko eta manipulatzeko dugun tresna nagusia da. Modu berean, hizkuntza, adimen artifizialak izan duen azken aurrerapenen arrazoietako bat da. Bai, hizkuntzari esker, adimen artifizialean izan ditugu aurrera pausu izugarriak. Lehen aldiz, makinarekin edo entitate batekin edo zertaz hitz egin dezakegu, eta gainera gizakio gure artean egiten dugun modu antzeko batean edo. Paradigma aldaketa hau, aurrez entrenatutako ereduei esker barkatu. Eman da? Eta gaur egun hainbait erabiletara egokitu daiteken helburu orokorreko teknologia baten aurrean gaude. Gaina, gizartean eta industrian inpaktu erreal bat izan duena. Oso modu azkarrean implementatu dana. Hau da, ikerketa zentroetatik merkatura oso azkar pasa da. Eta beraz, testuinguru honetan, Hitz Zentroa zer den, labur azalduko dizuet, eta baita hori, egiten dugunaren adibide bat aurkezten saiatuko naiz. Hitz, hizkuntza teknologietan erreferentzia zentroa da. Ikerketa, prestakuntza, transferentzia teknologikoa eta berrikuntza sustatzea du helburu, hain zuzen ere, hizkuntza eta ahotsa ardatz duen adimen artifizialean. Diziplina anitzeko taldea gara, informatikariak, hizkuntzalariak, ingeniariak, soziologoak eta abar osatzen dugu, 80 bat pertsona talde hau. Bai, zentroa 5-6 urte baditu ere, hizkuntza teknologietan eragile nagusi diren IXA eta AOLAB ikerketa taldeak osatu zuten. Hitz, nazioartean ospe handiko zentroa da. Eta gainera, estatuan ere, ikerketan liderra garela esan dezakegu. Hitzen egingizun nagusia, hala ere, ikerketa da. Bai, ikerketa hizkuntza teknologietan. Ikerketa hainbat hizkuntzetan. Zati handi bat euskararako egiten badugu ere, beste hainbat hizkuntzetan ere ikertzen dugu. Dala ingelesa, dala gaztelera. Eleaniztasun baten barruan gaudela esan genezake nolabait. Unibertsitateko kide moduan, ikerketan ikasten dugun hori, formakuntzara ere bideratzen dugu. Martxan ditugun, master,
doktorego programa eta etengabeko formakuntzarako ikastaroen bitartez. Gainera, Euskal, Espainiako eta Europako hizkuntza teknologietako planetan aholkulari lanak egin izan dituzte zentroko zeinbait kideek, eta gaur egun aipatzekoak dira martxan ditugun bi proiektu edo enkargu handi, Ilenia eta Ikergaitu. Bertan, testua, ahotsa eta itzulpen automatikoaren aurrera pausuak ematen jarraitzeko bidea ematen diguten proiektuak dira. Bai, amaitzeko ere, eta aurrerago pixka bat gehiago azalduko badut ere, utziatzue hitz katedra aipatzen. Bertan, ikerten ari garen horren transferentzia bultzatzeko martxan jarri dugun hitz katedra. Adimen artifiziala eta hizkuntzaren teknologiaren katedra. Ados. Hitz gauza asko bada ere, edo saiatu banaiz ere azaltzen, gure xede nagusia ikerketa da. Bai, bikaintasunean oinarritzen den ikerketa. Eta orain, ikerketa horren eta paradigma aldaketa honen testu inguruan, burututako azken lan horietako bat aurkeztuko dizuet. Lan hau euskararako egindakoa da. Hala ere, euskara beste hizkuntza askoren moduko hizkuntza bada. Gaur egun, webean dagoen datuen zati gehiena ingelesez dago. Hemen bi adibide. Common Crawlekoek jasotako interneteko web horrien 96% ingelesezko testuak dutela ikusi izan. Neurketa hau edo jasotze hau 160 hizkuntzetarako egin bazan ere, euskera 50. posizioan aurkitzen dugu, baina jasotakoaren 0,03 da. Beste adibide garbi bat, naiz eta badakigun hizkuntza eredu handi komertzialek estaldura eta kalitatea geroz eta hobeagoa dutela, datu eratara pasu egin badugu, ebaluatzen baldin badugu hizkuntza ezberdinetan, hemengo grafikan ikusten den moduan, ingeleserako lortzen duen kalitate hori eta beste hizkuntza batzuetarako lortzen den kalitatea ez da konparagarria. Hor dagoen hutsune hori nabarmena da. Bai? Hizkuntza gehienen errealitatea da orduan, ingeleserako ez dan errealitate hori, bai? Agian gaztelerarako ere errealitatea hobexoagoa da, baina egia dana da, hizkuntza gehienetarako dugun errealitatea eta ingeleserako dagoen errealitatea ez dela berdina. Bai? Eta zer egin beraz hizkuntza eredu handien garapenean beste hizkuntza batzuetarako? Azken finean badakigu, eta ikusten ari gara ez, hizkuntza eredu hauek, hizkuntza teknologien muina, edo osagai nagusia bihurtzen ari dela. Ze behar da funtsean, horrelako hizkuntza ereduak sortzeko? Adituak, bai aditu ikerlari eta ingeniariak, konputazio ahalmena eta datuak. Geroz eta datu gehiago, geroz hizkuntza eredu hobeak lortuko ditugula ikusi da. Eta orduan, euskara moduko hizkuntza baten aurrean zer? Hemen saiatuko naiz, erakusten nola hizkuntza baliabide gutxiagoko hizkuntzetarako ere nola badagoen ikertzea eta nola dagoen ere horrelako hizkuntza eredu kompetitiboak sortzea. Bai, eta hori da gure latxa. Latxa, euskararako garatutako hizkuntza eredu familia bat da, baliabide urriko hizkuntza batean ikertuz sortua. Azkenean gure helburua, honekin hasi ginenean, baliabide handiko eta gutxiagoko hizkuntzen arteko tarte hori gutxitzea zen, bai. Eta gainera, euskal komunitateak sortua, euskal komunitaterako. Zertarako? Alde batetik, gure kultura ondo adierazteko, baita gure hizkuntza ere, eta ez hori bakarrik, gure helburua ikerketa zentro bat izanek eta unibertsitate publikoan egonda, eredu hauek modu irekian jartzea da. Bai ikerketarako, baino baita ere industriarako, enpresek erabili ahal izateko. Bai.
Prozesu horretan, hasi ginen, orain dela ez hainbeste latxarekin, aurretik egin genituen beste esperimentu batzuk, baino aurtengo martxoan lehenengoz hizkuntza eredu, euskerarako hizkuntza eredu handi bat aurkeztu genuen. Bai, eredu generatiboa eta oinarrizkoa. Ez bai du erabiltzaileen eskaerarik ulertzen, ez da hori bere konportamentua. Bai, orduko eredu libre eleanitz eta onenean oinarrituta, jama bi ereduan oinarrituta, ereduari euskera erakutsi genion, eta horri esker, orduko martxoko artearen egoerako emaitzarik onenak lortu genituen. Lan horren kalitateen adierazlea da, lortutako ACL Kongresuan lortutako aipamena, saria, eta baita, lan honen emaitza da, publikoki jarritako alde batetik ereduak, gaitu datan eta Hugging Facen atzigarri daudenak, baina baita ere, hau guztia sortzeko jasotako korpusak, ebaluazio datasetak eta kodea. Guretzat oso garrantzitsua da, egiten dugun hori modu publikoan jartzea, bai ikerketan ikasitako hori erakusteko, baina baita berriz ere enpresei helarazteko. Orain zertan gabiltzan? Oinarrizko eredu horri aginduak erakusten. Hau da, gurekin elkarrekintza hori nola bideratu ikertzen. Berriz ere, ikerketan oinarrituta. Euskerarako pertinenteak diran ikerketa galderak eginez eta horiei erantzuna emanez. Eta horri esker, badirudi oso emaitza interesgarriak lortzen ari garela eta denbora ertain batean, horrelako txat eredu bat publiko egiteko moduan egongo garela, jendeak erabili ahal izateko. Horrez gain, hemen oso garrantzitsua da ere ebaluazioan hausnarketa bat egitea. Azken finean eskuzko ebaluazioan oinarritutako ebaluazio baten aurrean gaude oraingoan. Eta horrekin ari gara baita ere lanean, egin ditugu lehenengo esperimentu batzuk, non hemen ez da agian oso ondo ikusten, baina ideia da chatbotaren adelako bat jarri genuela martxan, non sistema zuk erabiltzaile moduan, sistemari galdera bat egiten diozu, sistemak bi ereduen arteko emaitzak emate dizkizu, eta zu erabiltzaile bezala aukeratzen duzu zein dan zuretzat egokiena dana. Bai, konparaketa, proba txiki horretan egindako konparaketan, gure onerako edo ikusi dugu, orain martxan dugun eredu txiki hau, 8 bilioikoa, txikia kontsideratzen dana, GPT-4 horren pareko emaitzak lortzen dituela, eta emaitza oso esperantzagarriak dira, izan ere uste dugu, hartutako bide hau oso emankorra izango dela, eta oraindik ere eredu handiagoak sortzean, emaitzak ere oraindik etera hobegoak izango dira. Hori bai, hemen badago eskuzko lan bat, esfortzu ekonomiko bat eskatzen duena, eta horretan ere bagaude. Ikusteko guk, Euskaldunok, elkarrekintza hori nola egin eta datu horiek jasotzeko esfortzu bat badago. Ikerketatik transferentzia nola egiten dugu lan hitzen? Nagusiki hitz katedraren bitartez. Azkenean guk ikerketan ikasitako hori enpresei nolabait jakinarazteko, helarazteko katedra hau sortu da besteak beste. Gaur egun, 4 enpresak parte hartzen dute katedran, Abatur, Ikerlan, Eluiar eta Masorantz, baino beste konpainia batzuetara edo erakundetara irekia dago, 4 urteko hitza, 4 urteko konpromezu bat eskatzen da, eta urteroko kuota bat ordaindu behar bada ere, horren bitartez, guk ikerketan ikasitako hori enpresei helarazteko eta transmititzeko bidea irekitzen du. Jakintza da, transferitu nahi duguna, ez prototipoak. Baita ere,
beste modu bat, transferentzia hori bideratzeko, azken urteetan, hainbat enpresekin izandako hartu emanak ditugu, normalean kontratu bidez ematen direnak, hemen adibide batzuk, eta azken finean esandakoa, guk egiten dugun hori bikaintasun ikerketa da, eta uste dugu hitz-katedrak eskaintzen duen instrumentu moduko gehiago behar ditugula, guk dakigun hori, edo beste ikerketa zentro batzuek dakiten hori, industriara transferitzeko. Azkenean, adimen artifizial sortzailea izugarrizkoa da, gelditzeko etorri da, eta eskaintzen duena industriari orokorrean oso interesgarria da. Eta hori da pixka bat nik gaur hemen erakutsi nahi nizuena, pixka bat gure esperientziat erakutsi, nola posible dan, ez? Beste hizkuntza batzuetarako ere gauzak egitea, eta ondo baderitzuzue, orain zuen txanda da, lehenengo izena ez dakit ondo esangoeten, saiatuko naiz. Ez dauket, Ruari, zurea da hitza. Están cambiando. Vale, muchas gracias. Muchas gracias. Eskerrik asko Fueni gonbidatzeagatik, ni hona etortzera gonbidatzeagatik, eta barkamena eskatu nahi diet interpretei, gaztelaniaz egiten saiatuko naiz, ze Europako gazteen 89% ikasten duten hizkuntza hori, beste batzuentzat bigarren hizkuntza dena, edo pelikuletan ikusten dutena, baina gure kasuan hizkuntza horrek eragin du gaelikoa eta irlandesa, presiopean dagoen hizkuntza gutxitu izatera. Beraz, saiatuko naiz gaztelaniaz hitz egiten, eta lingua frankara aldatu behar dutunenen batean, egingo dut. Baina horrela izango da, barkatu, euskaraz hitz gehiago ez ditut esango, ze kaixo eta errori naiz esatea da dakidan guztia. Gu ari gara erronka honi heltzen estatuko funtzionarioen ikuspegitik. Estatu mailako erakundeak gara, eta gure ikuspegi bakarra da gaelikoa, irlandesa, bizirik mantentzea tradizioz hizkuntza hori izan duten eskualdeetan. Horrek ez du esan nahi, ez dugunik nahi gaelikoa zabaltzea, eremu marginal horietatik, baina hori da gure helburua. Gu ez gara adituak adimen artifizialean, ez gara linguistikan ere hizkuntzalaritzan adituak, baina hori da gure interesa. Baina badakigu, ulertzen dugu, egingo dugunak, eragina izango duela hurrengo hamarkadetan. Badakigu, familia gaelikoenetan, irlandera gehien hitz egiten duten familietan, 14-16 urteko gazteek, eta nik zuzenean ezagutzen dut hau, ez dakitela mezuak, WhatsAppak edo testu mezuak bidaltzen gaelikoz. Ez da, mugikorrak ingelesa bakarrikan ulertzen du, agian Euskal Herrian desberdina da, ez? Gure kasuan mugikorrak ez dizu hitz egiten beste hizkuntza batean, ingelesez bakarrik. Orduan, oreka hori iraultzeko edo aldatzeko pentsatzen jarri ginen, ez da? Zer egin behar dugu, ze zerbitzu ezarri behar ditugu orain, edo landatu behar ditugu orain, 20 urteren buruan gure fruituak jasotzeko. Gaelikoaren testuinguru politikoa pixka bat desberdina da beste hizkuntza gutxitu batzuekin alderatuta, ez? Eta mapan ikusi ditugun hizkuntzekin alderatuta. Gaelikoa Europar Batasuneko estatukide bateko hizkuntza koofiziala da eta Europar Batasuneko hizkuntza ofiziala da. Beraz, detailera joaten bagara, xehetasunetara eta begiratzen badugu zenbat jendek hitz egiten duen,
seguruenik badira beste hizkuntza gutxitu batzuk, adibidez katalanak askoz ere hiztun gehiago ditu, askoz ere gaelikoarekin alderatuta. Zein da gaelikoaren abantaila? Teorian behintzat baduela babes ofizial hori. Eta orain, Irlandako boom ekonomikoari esker, badugu finantzak eta hainbat proiektu bultzatzeko legeak ere aldatu dira. Adibidez, sektore publikoan sartzen diren langile berrien 120 kontratatzen dira, pentsatuz, beren lana gaelikoz egin ahalko dutela. Uste dut Euskal Herrian desberdina da, uste dut portzentaia askoz ere handiagoa dela Euskal Herrian, baina Irlandan 120 inguru dira. Oraintxe bertan, askoz ere jende gutxiago hitz egiten du lan egin dezake gaelikoz. Gaelikoak badu hainbat proiektu eta estatua lanean ari zen irlandesaren korpus ofizial bat sortzen, hori ari da, abian da proiektu hori eta hori ere baliatu nahi dugu. Gobernuak egin du beste plan bat, beste proiektu bat, eta gaelikoarentzat plan bat plana argitaratu zen, baina ez zen ezer aipatzen adimen artifizialari buruz. Beraz, plan hori hartu dugu eta pixka bat moldatu dugu adimen artifizialaren gaia txertatzeko. Denbora begiratu behar dut ikusteko ondo nabilen. Beraz, proiektu gisa Europako eredu batean lan egin genuen, eta espero dugu egongo dela Europar Batasuneko hizkuntza gutxituentzako proiektu bat. Gaelikoa, hor mapan ikusten duzuen guneetan hitz egiten da, gune tradizionaletan, mendebaldean, pixka bat hegoaldean, teorian 1.900.000 pertsona daude, gaeliko hitz egiten dutenak, baina egunerokoan askoz ere gutxiagok erabiltzen dute. Tradizionalez gaeliko hitz egiten zen eremu horietatik 65.000 pertsonak edo hitz egingo lukete egunean. Baina Duolingon oso ezagunak gara eta jendeari asko gustatzen zaio. Guk eskuartean dugun proiektua da gaelikoari bizirik eustea eta benetako hizkuntza izan dadila erabiltzen dena. Eta bi zati ditu. Bat da, gaelikoa hitz egiten den lekuetan enplegua sortzea, mendebaldeko kostaldean, hor immigrazio asko egon da, beste hamarkada batzuetan eta beste mende batzuetan. Beraz, eskualde horiek garatu nahi ditugu bizitza gehiago egon dadin, jendeak etorkizuna izan dezan hor, eta jendeak bertan geratu nahi izan dezan. Eta, nola ez, aldela gaelikoz komunika daitezela. Adimen artifizialari dagokionez, ikusten dugu alde batetik, Irlandako gobernuak badituela nolabaiteko bete beharrak, zerbitzuak eman behar ditu gaelikoz. Ez dauka nahikoa langileria, edo dituen langileek ezin dituzte zerbitzuak gaelikoz eskaini, eta beraz, pentsatzen dugu, adimen artifizialak eman diezailekala zerbitzua gaelikoz hitz egin nahi duten haiei. Eta gero, helburua denez teknologiaren bitartez etorkizuneko proiektuak edo aukerak sortzea gazteentzat, ikusten dugu adimen artifiziala izan daitekeela aukera bat lan interesgarriak sortzeko gazteentzat, enpresa txikiak sortzeko. Irlanderak arrakasta nahikoa izan du. Film hau, atzerritar hizkuntzako film honenaren Oscar sarietarako aurkeztutako hautagaia izan zen, eta ia irabazi zuen, baina azkenean Lehen Mundu Gerrari buruzko Alemaniako film batek irabazi zuen. Oskarra irabazi zuen filma, milioi askoko filma zen eta hau ez.
Beraz, Irlandan egonda nolabaiteko mugimendua, ez? Euskal Herrian ikastolen mugimendua egon den bezala, Irlandan, 80-90ko hamarkadan ere egontzen mugimendu bat, beraz, badaude, jende asko dago gaeliko hitz egiten badakiena, baina gero benetan ez du erabiltzen. Zergatik ari naiz espainolez hitz egiten, gazteleraz hitz egiten eta ez ingelesez? Badakigulako ingelesa dela lingua franca eta interneten gehien erabiltzen den hizkuntza. Materialen 126 ingelesez daude eta 106 gaztelaniaz, nahiz eta 500 milioi pertsonak hitz egin gaztelania. Orduan eguneroko gauza da guretzat. Guk ibilbide hasi genuenean erreparatu genion zegoenari, ez? Euskal Herria etorri eta adimen artifizial hitz egitea pixka bat iruzurra da, ez? Ze ikusten dugu Euskal Herrian gauza oso berritzaileak egiten ari direla. Eta guk kopiatu nahi dugu, egia esan, erreplikatu nahi dugu, ez? Kopiatu hitz oso horra da, baina bai. Guk Islandiako taldeekin ere lan egin dugu, ChatGPT-ekin egin zuten lan baten arira, eta ikasi nahi genuen haiengandik. Eta asko hitz egiten da hizkuntza gutxitu ez, eta guk ez dakigu zehatz mehatz zer egin nahi dugun, baina urratsak ematen ari gara helburu batera iristeko. Ladinoarekin gertatzen den bezala, gaelikoak ere azentoak ditu. Eta azento horiek ere garrantzitsuak dira. Orduan, gaelikoan 3 azento ditugu eta guztia 3 aldiz egin behar dugu. Batuaren ideia gaelikoari aplikatuta ere ondo legoke, baina ez dugu arrakastarik izan. Beraz, gure diskurtsoa da, ez bakarrik gaeliko hitz egitea, baizik eta dagokion azentuarekin hitz egitea edo kutsuarekin. Badugu ibilbide horri bat, ez? Jakiteko helburu horietara nola iritsi eta hurrengo hilabeteetan, urte eta erdian 2 urteetan, urratxo horiek emango ditugu. Gu ez gara arituko programatzen, ez? Baina gure helburua da hainbat erakunderekin lan egitea, erakunde publikorekin lan egitea. Gu baino azkarragoak eta gaitasun gehiago dituzten jenderekin lan egitea da gure helburua. Orain, badugu gauza interesgarri bat, ez? Merkatu ireki bat edo ari gara informazio bila ikusteko nola garatu gure plana. Aldizkari ofizialean hor dago gure iragarkia, jendea erakartzeko asmoz edo, beraz, zuek ezagutza baduzue, ezagutzen badituzue enpresak edo hezkuntza erakundeak gure proiektuan parte hartu nahi dutenak, mesedez bidali e-mail bat niri edo gure proiektuaren zati izan daitezen. Zer nahi dugu, guk hor benchmark batzuk edo... No sé cómo traducir benchmarks, pero más o menos estamos haciendo... Hor, merkatu bat sortzen ari gara, zerbitzu horiek emateko, eta gainera gaelikoak badu datu base bat edo baditu datuak, baina hori handitzen saiatzen ari gara. Eta nahi dugu dena plan beraren barruan bildu, bateratu. Azken helburua da, sektore publikoko zerbitzuen gaia sustatzea alde batetik eta bestetik plataforma bat sortzea, plataforma ireki bat, jendeak beren aplikazioa jarditzen, Play Storeen bezala, eta guk erabili ahal izatea plataforma hori, bakoitzak bere aplikazioak jarri ahal izateko hor gaelikoz, noski, jendeari laguntzeko egunerokoan erabiltzen, edo jolasten, jokoak egiten, edo...
batez ere enplegua nola sustatu jakite aldera, ikusten ari gara oso garrantzitsua dela gizaki bat egotea zirkuluaren barruan. Batez ere hizkuntza gutxituekin. Ze ingelesez ari bagara, ateratzen den 189 ondo egongo da, baina gaelikoaren kasuan 178, 82 da zuzena. Beraz, jendea behar dugu lan hori zuzentzeko, berrikusteko, ez, makinatik ateratzen dena zuzen dagoela egiaztatzeko azken finean. Orduan, guretzat oso garrantzitsua da pertsonak edukitzea gune horietan, zentro horietan. Eta gure helburua da, sektore horretan enplegua egotea. Eta besterik gabe, eskerrik asko. Baina guazen bintzet guztion aurkezpenak txurun egitera eta sesioa denboran guazen saiatzera mantentzea, baina Ignacio, ahora es tu momento. Gracias. Good morning. Everybody decided to speak in English to save you. Egunon, ingelesez hitz egitea erabaki dut, ze ez nizuen nire Buenos Aireseko azentu horrekin kargatu nahi, eskerrik asko fueni, kongresu zoragarri hau antolatzeagatik. Plazera da niretzat hemen egotea, nire familiaren zati bat euskalduna da, Euskal Herritik dator, beraz, oso pozik nago hemen egoteaz. Egunero, erromantxe hizkuntzan eta erromantxe hizkuntzarentzat lan egiten dut. Ni naiz erromantxaren eraldaketa digitalaren arduradun, Lia Romantxa erakundearen arduradun naiz. Testu ingurua emateko, Lia Romantxa 1919an sortu zen eta helburua zuen erromantxearen erakundeak antolatzea eta erromantxa ordezkatzea administrazioaren eta gizartearen aurrean. 1928an errekonozitu egin zen, aintzat etxi zen erromantxea, Suitzan, 182ko errekonozimendu mailarekin, 1982an, hizkuntza estandar gisa sartu zen, hizkuntza, 5 aldaera ditu erromantxeak, eta baditu, bataren eta bestearen arteko aldeak nabarmenak dira, horregatik sartzen, esaten da 5 aldaera daudela. Eta horregatik egin behar izan genuen normalkuntza edo normalizazio prozesu bat romantxe grison delakoa sortzeko, ez? Gure romantxe batua edo sortzeko 5 aldaera. 60.000 pertsonak hitz egiten dute egunerokoan, hizkuntza. Gure hizkuntza bizirik dago, kultur eskaintza zabala da, musika, literatura, poesia, eta tartean egon daiteken guztia. Beraz, eskaintza zabala. Gainera, ez dugu hizkuntzaz bakarrik hitz egin nahi, hizkuntza horri esker garatzen den kulturaz ere hitz egin nahi dugu. Erromantxearen digitalizazio prozesua 1988an hasi zen. Internet hasi aurretik. Bagenuen zerbitzu bat, zerbitzu horretara modem bitartez sartzeko aukera genuen eta terminoak bilatzeko aukera ematen zuen erromantxearen eta alemanaren arteko baliokitasunak edo bilatzeko. Gaur egun proiektu oso interesgarria ditugu eskuartean, baina esan bezala ez gara hain abanguardistak, orduan ginen bezain abanguardistak, Microsoftekin, Googleekin lan egin dugu, beste enpresa handi batzuekin ere bai, baina harreman hauek, harreman konplexuak izaten dira guztiok jakingo duzuen bezala duela 10-15 urte, Microsoftekin lan egin genuen erromantxea Microsoft Office Suiten txertatzeko, ortografia zuzentzaileak erabilia izateko. Eta lehenengo arazoa Microsoften arabera izan zen
erromantxe bakarra dagoela beraiek hala diote, gu baino gehiago dakite. Eta bigarren erronka izan zen, naiz eta hasieran interesa handia zuten, lankidetza horretan, egun batetik bestera iritziz aldatu zuten, eta halaxe izan zen. Eta noski pentsatuko dugu, Microsoften helburua da, mozkinak lortzea, baina Mozillarekin gauza bera gertatu zitzaigun. Erromantxearen bi aldaera txertatzen saiatu ginen proiektu batean, baina Mozillak esan zigun, erromantxe bakarra dago. Oso ondo da, primeran iruditzen zaigu gure hizkuntzaz guk baino gehiago jakitea. Beraz, 5 barietate, 5 aldaera daude. Eta hor dugu, arauak ere hor daude, eta erromantxe arautua ere hor dago. Edo nola ere, gaur egungo egoera da, hizkuntza eredu handiek, aukera bikainak eskaintzen dituztela, eta aukera hauek baliatu egin behar direla. Ikus dezagon. Adibidez, erromantxeari buruzko datuak, eguneroko bizitza digitalean albiste onak daude, baina baita txarrak ere. Ioizen hautatu daiteke erromantxea, hizkuntza bezala, eta hori albiste ona da. Eta gero, sistema operatiboan ere, data ikusiko dugu, beste gauzaren bat ere Googleen ere erromantxea aukeratzen dugunean, gauza batzuk jartzen dizkigu erromantxea, baina ez guztia. Hor daukagu Firefox, 100 dago erromantxean, baina Gmailek 0 dauka erromantxez. Horren atzean, noski, gauza asko daude. Hainbat ahalegin egin ditugu Unicoden, pertsona batzue voluntario gisa lan egiten dute erromantxea Mozilla Suiten jartzeko, baina aplikazio oso gutxi daude benetan hizkuntza honetan. Edo behintzat 100 nahikoan. Eta zein da gure helburua? Zer egin nahi dugu honi dagokionez? Lehenengo gauza, estrategia digital eraldatzaile bat ezarri nahi izan dugu, eta horretarako lehenengo urratsa izan zen hainbat analisi egitea, ez ikusteko zer egin zen aurretik beste hizkuntza batzuetan eta zer ikas genezakeen. Eta horregatik nago ni hemen, batik bat, nahi dut ikasi zuek egin duzuenaz. Horretaz gain, erakundeen premiak jaso genituen, erromantxe hitz egiten den lurraldeko erakunde guztiekin hitz egin genuen, beraien eguneroko lana eta beharrak ulertzeko, gero laguntza politikoa bilatu genuen, hainbat proiektu finantzatu ahal izateko, egungo egoera ebaluatu genuen, ISO araua, Unicode hori guztia aztertu genuen, eta hainbat ondorioetara iritsi ginen. Gobernantza bat ezarri genuen, Suizan, sistema oso deszentralizatua dugu, hainbat erakunde ditugu, hainbat gauza egiten dituena, eta erronka beti izaten da ahaleginak norabide bakar batean konzentratzea. Guk liarromantxan koordinazio lanak egiten ditugu, gobernantzaren koordinazio lanak. Horretaz gain, datuak biltzeko modu sistematiko bat ezarri nahi dugu, datu horien eskubideak kudeatzeko baita ere. Abangoardistagoak izan nahi dugu, teknologiaren arloan, LLM potentzialak aztertzen ari gara, ikusten zer egin dezakegun etorkizunean, eta hainbat lankidetza estrategiko jarri ditugu abian, arauei dagokienez aktiboago izan nahi dugu Unicode CLDR-en, nahi dugu ISO arauean eragina izan,
ondo isla dezan erromantxearen egoera. Beraz, ideiarik baduzu, benetan ongi etorri izango da, eskertuko dugu. Suitzako klarinekin lankidetzan aritu nahi dugu. Badago ordezkaritza bat, potentzial handia duena, klarinena Suitzan, eta aukera emango diguna aurrera pausuak emateko. Horretaz gain, tokiko erakunde akademikoekin ere lankidetzan aritu nahi dugu, horrek asko lagunduko digu. Lankidetzak sortu nahi ditugu gurekin jakintza partekatu nahi duten pertsona edo erakunde guztiekin. LLM potentzial guztia baliatu nahi dugu, hasteko. Korpus multilingüe multimodal bat sortu nahi dugu, hori da gure lehentasuna datorren urteari begira. Nahi dugu datuak eskuragarri egotea FAIR printzipioen arabera, ez? Inglesezko siglak dira, hau da, findable, aurkigarriak izango dira, eskuragarri egon behar dute, interoperagarriak izan behar dute, eta berrerabilgarriak. Kafearako tartean hitz egin dezakegu honetaz guztiaz, niretzako zoragarria izango litzateke zuekin horri buruz hitz egitea eta ideiak jasotzea, ez? Hainbat proiektu martxan jartzeko, baita lankidetzak ere, zein dira erronkak? Datu kantitate handiak bildu nahi ditugu, hau zaila izango da, baina egin nahi dugu. Horretaz gain, jabetza intelektualari dagozkien eskubideak eta pribatutasun eskubideak errespetatu nahi ditugu. Oso garrantzitsua da, pertsonen eskubide horiek errespetatzea, datuak bildu nahi ditugu, behar dituenaren eskura jarri nahi ditugu, baina beti ere errespetatuz pertsonen pribatutasuna. Beraz, nolabait arazo horri irten bidea bilatu behar ditugu, eta ni itxaropentsu naiz, nik uste dut gai izango garela hori egiteko. Unicodecel LDR oso interesgarria da, eta denbora eskaini nahi diogu, gure Unicodecel LDR maila hobetzeari. Ez dakitzea abantaila eskarriko dizkigun zehatz-mehatz, horri buruz hitz egin nahi dut, eta zuekin hitz egin nahi nuen, ez dakit esperientzia baduzue, pozik entzungo zaituztet. Eta esan bezala, ISO arauan ere eragina izan nahi dugu, erromantxearen egoera ondo isla dezan, eta hau da esateko nuen guztia, eskerrik asko. Thank you, Ignacio. Eskerrik asko, Ignacio, eta orain azkenekoz. Samuel, hemen adimen artifizialaz eta machine learningari buruz hitz egiten. Hementxe zuekin partekatuko dugu azken 3 urteetan egin duguna ladinoaren itzulpengintza automatikoari buruz. Noski, hemen nago zuekin guztiekin, eztabaidatzeko hitz egiteko, Samuel dut izena. Balbadiatik nago, kolore urdinean ikusten duzuen eskualdetik, Tirolean dago. Nire doktoretza Innsbruckeko unibertsitatean egin nuen, eta han egiten dut lan. Balbadia da ladino hitz egiten den 4 haranetako edo bailaretako bat. Ladinoa. Ladinoak txikia dela, hizkuntza txikia da, 30.000 hiztun ditugu, 5 bailara daude eta 5 aldaera beraz. Eta ez daukagu ladino baturik. Ez dugu ladino estandarrik, ez? Erromantxearekin gertatzen den bezalaxe. Beraz, aldaera bakoitza modu individualean tratatu behar dugu, eta horixe egin nuen 2021-etik aurrera, martxan jarri nuen urte horretan ikerketa proiektu bat eta galdera zen. Garatu daitezke aplikazioak hizkuntza txikientzat, ez? Adibidez, ladinoarentzat, noski, ladinoaren kultur institutuaren laguntza izan nuen, hau 2021 izan zen, esan bezala, baina ChatGPT iritsi zen, eta gauzak erabat aldatu ziren. Duela 3 egun probatu nuen, eta bai, itzuli daiteke ladinotik ingelesera, ona izan daiteke, ala ez. Beraz, ez dakit ChatGPTez fida gaitezkeen. Ze
esaldien esanahia erabat aldatzen du, eta beraz ez da fidagarria. Ladinotik ingelesera, eta ingelesetik ladinora, Balbadiako aldaera bat sartu genuen hor, eta ChatGPTek esaten digu, ez duela Balbadiako eredu bat, eta itzulpen bat proposatzen digu. Ez dakit datuak nondik atera dituen, baina hor naste borraste bat da, eta ez dio konponbiderik ematen arazioari beste zentzuan ere, ez? Ingelesetik ladinorako norabidean ere. Bilakaerari erreparatzen badiogu, itzulpengintza automatikoaren bilakaerari, guk hemen sistema neurologikoak ditugu orain, eta ikusiko zenuten azken urteetan arazo asko egon direla. Badugu arkitektura hori, transformatzaileen eraldaketa egitura hori, hor sare konplexua daude, input bat dago, eta horrek banan-banan kudeatzen du esaldiaren esanaiaren arabera, eta gero output bat sortzen da, irteera bat inputetik outputera. Aintzat hartuta, aurretik sortutako outputak. Eredu hauek oso zabalak dira, eta ez dira diapositiba batean sartzen, azkar pasako dut. However, they need a lot of data. But what's also an advantage... Batzuetan ondo funtzionatzen du, baina datu asko behar ditu. Abantaila bat ere eskaintzen du, izan ere, gaur egun, gai gara ezagutza hori hartu eta zerekin ezberdina proposatzeko. Hau da, dauzkagun tresnak ere hartzen ditugu, eta tresna horiek, itzulpen automatikoko tresna horiek entrenatzen ditugu ladinoarekin, gure hizkuntzarekin. Honakoa galdetu behar diogu ondoren gure buruari, zenbat datu daukagu, guk badaukagu hiztegi bat, 30.000 sarrera dauzka, digitalizatuta daukagu dagoeneko hiztegia, beraz, prest daukagu, korpus gisa erabiltzeko. Eta badauzkagu datu elebakar ugari ere. Horien artean dauzkagu ladinoan egiten diren aldizkari edota egunkariak, badago bat astero publikatzen edo argitaratzen dena ladino hizkuntzan, eta artikuluak ere badauzkagu ladinoaren variante ezberdinetan, ezkera ezberdinetan. Artxibo horiek PDF-ean eskuratu ahal izan ditu, eta azken 15 urte horietan. Hoiek dira guk dauzkagun datuak edo korpusak, hau da, hiztegi bat eta aldizkari bat bakarra dena edo gure hizkuntzan dena, baina datuak mugatuarik izanik zer egin dezakegu? Erraminta bat erabiltzen ari gara. Hau da, atzerako itzulpena esaten dioguna. Esate baterako italiaraz dauden esaldiak txertatzen ditugu eta haren itzulpena egiten dugu ladinoan. Hor, datu multzo horri gehitzen dizkiogu eta horrela saiatzen gara berriro atzera italierara itzultzen alik eta itzulpenik onena eskaintzen saiatzen gara eta horrela daukagun datu multzoa handitzen saiatzen gara. Hau da, gero eta datu gehiago bilatzen saiatzen ari gara. Eta horrela, guk italierako zati horretan daukagun datu horien kalitatea ez da esanguratsua ere. Baina bai, bermatu behar dugu, ladinoan sortzen dugun eta sartzen dugun korpus hori ondo itzulita egotea eta egokia izatea. Hau da, hori da guk egin dezakeguna dauten hizkuntza ereduak hartu eta gure hizkuntzan entrenatu. Kasu honetan, ladinoan entrenatu. Zer erabiltzen dugu itzulpen hori egiteko? Atzera, italierara itzultzeko. Hiztegia hitzez hitz itzul dezakegu, baina horrez gain beste metodo batzuk ere erabili behar ditugu. Besteak beste, hizkuntza modelo edo handi bat erabil dezakegu itzulpen horiek automatikoki egin ahal izateko. Eta artikulu bat publikatu berri dut aurten eta bertan galdera horiei erantzuten saiatu naiz. Ikertu dugu 3 estrategia ezberdinek duten eraginkortasuna eta emaitza ezberdinak izan dira. Eta beraz kontuz ibili behar dugu. Hau da, hiztegia erabili dugunean ikusi dugu hiztegia erabilita itzulpenak fidagarriagoak direla. Hemen adibide bat dakarkizuet pantailan. Metodo hau erabilita lortu dut
itzulpen automatiko horren lehen prototipo hori diseinatzea, baina fidagarria da. Bueno, ChatGPT-a bera ez bada fidagarria, nire tresna hau fidagarria izan daiteke, horretarako ikerketekin jarraitu beharko dugu. Fidagarritasuna konfirmatu eta behizatu alizateko horretan nabil momentuan. Esate baterako, itzulpena eskatzen badigu, solteen itzulpena eskatzen badugu, orduan ondo funtzionatzen du itzulpen automatiko honek. Eta hor badaukagu validazio simbolo berde hori horrek esaten du itzulpena fidagarria dela. Garrantzitsua da validazio simbolo hori izatea. Horrela, fidatu bai gaitezke itzulpen automatikoak ematen duen emaitzaz. Horrez gain, garrantzitsua da akatsak identifikatzeko moduak bilatzea eta akats horiek eliminatu ahal izatea. Hau da, sistemak berak sortutako akatsak identifikatu eta eliminatzea. Oso erronka zaila da gaur egun, oso zaila suertatzen ari zaigu erroreiek identifikatu eta eliminatzea. ChatGPT bera ere ez da gai ladinotik itzultzeko, eta aurreratuagoak dauden tresnak ere baditugu. Esate baterako, promptak erabil ditzakegu. Hau, da, makinari hitz bakoitzaren esanahia eman diezaiokegu horrela itzulpen fidagarriago bat egin dezan, baina nola entrenatu ondo hizkuntza eredu hori, tresna bera. Hor beste ikerketa lerro bat zabalduko genuke, oraindik ez baitakigu oso ongi nola asmatu horretan. Amaitzeko, esan nahi nuke, gaur egun arazoa daukagu izan ere, kalitate baxuko testuak edatu ditzakegu ondo funtzionatzen ez duen modelo edo eredu bat baldin badaukagu. Askok diote hori ez genukela egin behar. Ez genituzkela hizkuntza eredu hauek edatu behar. Baina eredu hauek ez dira bakarrik itzulpenak egiteko erabiltzen. Erabil daitezke besteak beste, hizkuntza zuzentzaileak gisa erabiltzeko, edo hizkuntza ikasleei hizkuntza bat ikasten laguntzeko. Hau da, elkarrera egiteko modu ezberdinak eskaintzen dituzte. Ez genituzke tresna hauek itzulpenerako bakarrik erabili behar. Beraz, nire ustez edatu beharko lirateke tresna hauek, naiz eta perfektuak ez izan. Orain bai, bukatzeko, galdetu nindutenean, hau egin nindutenean, galdetu ziatenean nondik atera zen itzulpen automatikarako tresna hau sortzeko ideia, nondik sartu ote zen galdetzen zidaten, hainbat elkarrizketetan, eta hori beti erantzuten diot, eleaniztasunaren balio erantsia aitortzen denean, bakarrik abiarazi daitekela gisa honetako proiektu bat, eta horixe bera gertatu zen, bistan daukazuen ekitaldi honetan, futbolean, jolasten da bertan, Europako txoko ezberdinetatik datoz, eta iruditzen zait gisa honetako ekitaldiak ezinbestekoak direla. Eskerrik asko zuen arretagatik. Galdera erantzunen tarterako bagenuen gordea, tartetxo bat, baina itziar uste dute neko justu abiltzala. Kaferako ere tartea gordeneko genukelako. Zagita, azken hitz bat edozein kasutan, utziko dizugu. Eskerrik asko denoi parte hemen egoteatik, eta kafe ordua erabili dezakegula. Hori da. Ez etorri gure gara eta galdetu, eta prestiongo behala, edo zertaz hitz egiteko. Ba, laxe, itziarrek ondo esan dizuen bezalaxe, kaferako tarte hartuko dugu, solasteko tartea ere izango duzue, eta 11etan segituko dugu lanean. Eskerrik asko.